Behin bizitzea diskoa, Gari, dagoeneko kalean. Bai. Ja jendearena ere bada diskoa. Bai, nerea ja ez, ja bere bidea egiten nahi da. Eta orain zuzer zauden, lehenko astea baino hobeto, edo urduriago, edo zuk nola dara mazuen? Bueno, ez, gertatzen dena da, gaur egun ez, holako lan bat egin da gero, derrigorrezkoa tokatzen dela, bueno, edabideetan, da medioetan, da, bueno, ez, disko aurkeztu, elkarrezketak egin, eta ni bide horretan edo hoietan ez naiz oso ondo aritzen, ez dut bat ere gustokoa dut kantak idaztea, gustokoa dut lokalean musikariekin elkartu eta kantak sortu, kantak jantzi, ez estudioan sartu, han egiten dugun lan gogorrarekin disfrutatu egiten dut, kantak idazterakoan ere magia horretan ere asko disfrutatzen dut, baino sentitzen dut esatea. Hemen ez eta inbeste disfrutatzen. Normala dut. Osak, ez duazaren barko duzue nik gaur bentsat disfrutatzeko. Bueno, baina horretarako zure receptibo gondar zara. Oso. Ni Nafarra izanik oso receptibo. Zerriko esango dut gure ondoan egonta, Gari. Nafartarrak oso receptibo egin. Oidek, ibatik hori, Gari. Eta 3 urte, egontzea disko hau prestatzen, 3 urte dakigula. Bai, 2008an hasi nintzen. Eta nola izan da soltatzea? Ez, esatean bezala, batzuk esategu erditzea, zukin dezun lan, egiten egontzean lan hori, jendeantzako ja, behaientzako soltatzea. Ba, ni izan naiz betidanik tipo, ez dakit, nola esan ez, kostatzen zait edo kostatu izan zait asko disfrutatzea lanarekin. Ez, horri deitzen diote tarak, ez? Tara batzuk izan ditu. Eta lan honekin lortu dut eta sortu daulako harreman berezi bat lanarekiko. Eta askoz ikusten dut nire burua eta nire barnea lasaiago eta disfrutatu dut pila bat. Bai, eta ez bakarrik hori diskoa amaitu eta jaso nunen ja etxean lotura ez diskoa entzuteko. Patxara sartu nuen, eserin nintzen, entzun nuen lasai guztia goiti bera, eta areta gehiago disfruta egin nuen, oseak, zan nahi dut, nagoela horrekin esaten detena da, nagoela ziurrenik beste prozesu batean. Kuriosidade bat, Gari, zuk etxean diskoa ze formatutan nola entzuten dutu? Formatu guztietan. DVD viniloa, CD-a, edo bestela loturaren ditez. Eta jakiteko, bakoitzak sonido ezberdin bat. Baina musikariok horretekin torturatu egiten. Ez da bideona. Baina viniloak bere xarma daka, Gari? Zartzek iruditzen, Bai. Ostras, beste soinu bat daka, beti izan dudu beste soinu bat. CD-a, bueno, igual garbiagoa entzuten dut, eta liturgia oso ezberdina. Diskoa jarrien behar, eta ez alde horrek bakarrik emango izu gutxi gora bera 15 minutu, 17 minutu gehiago ez. Berriro jiki behar, altxau behar, buelta eman behar, liturgia hori ere politia da. Ez dela bestekin mandokin ez dik, Onartzen dut vinilorako oso pazientzia gutxi daukadala.